Gaueko 10:33 Unai Amiano finalerdietan izango da Lauterdiko B-serieko txapelketan. Julen Eigureni 22 eta 15 irabazi dio Tolosan Lauterdiko B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako B-multzoko 3. jardunaldian eta honen bestez estreinakoan jada finalera sartzeko aukera izango du Irungo aurrelariak. Gogora ezagun batetik Eigurenek joan den astean Eskirozi irabazi ziola Bilabonan, Amianok berriz Senarren aurka galdu egin zuen alde handi xamarrarekin eta horren bestez Senar joan den astean sailkatu zen jada finalerdietara eta Josu Eskirozek joan den astean esan zion agur txapelketari. Gaurkoan baina partida erabakigarria zen eta hori hasieratik nabarmen ikusi da. Bi pilotariak tensio handiarekin ikusi ditugu, naiz eta Julen Eigurenek profesional mailan esperientzia dezentez gehiago izan Unai Amianok baino, urduri aurkitu dugu azpeitiarra, Unai Amiano zer esanik ezta, gaurkoa partida oso garrantzitsua zen bientzat, gehixeago Eigurenentzat behar bada favorito baitzen, beste urtebetez finalerdietan egoteko aukera B-seriean, eta partida hasiera oso berdindua izan da, behar bada Eiguren gehixeago izan da, batez ere erasoan eta piloteoan hobeto aritu da, baina Unai Amiano ere jokatzeko zegoen eta batez ere gauza bat egin du eta hori Iker Amiano anaiak esan dio eta ongi esan ere gainera hanketara jokatzeko Eigureni eta halaxe egin du Unai Amianok eta hasiera horretan min handia egin dio behintzat. Julenek ere partidaren hasiera horretan boleaz eta min egin du ezker gantxoaren bitartez, biek ala biek oso distantzia motzean jokatu dute, esan etzen bat ere erraza tantoa zuzenean sartzea, asko kosta zaie biei ala biei amaitzea, eta horregatik lehen zatia oso berdinduta joan dala ere, 8 joan dira berdinduta, baina gero 12 eta 9 aurreratu da lehen etenaldi horretara Eiguren, eta bigarren zatian ere aurretik izan da, fase askotan, egia esan Unai Amianok biek egin dituzte hutsak, baina Amianok batez ere sakearekin konfiantza nahiko azkar galdu du, nik uste gainera sake bakoitzean beldurrez joaten zera Lauterdian pumpa ematera, eta gerora sufritu du, alor horretan sakean, eta Eigurenek berriz alde horretatik ez du arazorik izan, baina pilota asko galdu ditu. Eta defentsan normalean baino kamutsago eta erraztasun handiagoak emanaz ikusi dugu. Eta hor ere, egon da partidaren gakoa, eta hor joan zaion ikuste Eigureni. Defentsan normalean pilotari oso sendoa da, tantoa sartu egin behar izaten zaio Eigureni normalean, ezker eskuin arro beti pilota eta bere buruari denbora emanaz bikain jartzen du dilindan, baina gaurkoan ez du horrelakorik egiterik izan, eta ondorioz 15 eta 13koari eta egoera oso zail bati buelta eman dio Amianok. Ikeragarria izan da gaurkoan Irungo aurrelariak egin duena, 9 eta utzeko partzialarekin joan da 13tik 22 zuzenean, horre ezker boleaz eta askoz ere gehiago arriskatu du, jada esan du nik hemen ez ziat ezertxo ere galtzeko, eta arriskatu egin du eta arriskatze hori ongi atera zaio, Eigurene gainera zenbaitetan ez dio airea kentzerik izan, hor badakigu Amianoren armarik nagusiena ezker bolea hori dela, ezkerrez orokorrean min handia egiten du, baina ezker bolearen bitartez ziba bezala irteten zaio pilota, eta gaurkoan batez ere partida amaieran horrelako batzuk egin ditu dezente, eta horregatik zuzenean 18 eta 15 eta 22 eta 15 amaitu da norgehiagoka, esan kolpe gogorra gaurkoa Eigurenentzat, orokorrean ez du txapelketa ona egin, betea egin lehendabiziko partida horretan Beñat Senarren aurka batez ere partida hasieran oso kamuts ikusi genuen, pilota ezin kenduz, ezin kantxan nagusitasuna erakutsiz, bigarren partidan Eskirozen aurkako hori ez nuen ikusterik izan, baina 22 eta 21eko emaitza estu horrekin esan daiteke. Julenek ere behar badetzuela bere maila eman, eta gaurkoan orokorrean ere ez du bere maila eman, eta oso urrun
ibili da, kolpea, esan bezala, baina orain binakako txapelketa dator, eta horretan paper on bat egiteko asmotan izango da noski Azpeitiarra. Amianorentzat berriz sekulako saria, gainera oker espaldimanago, orain buruz nabil, baina oker espaldimanago, Amiano eta Rekalde izango dira datorren astean nor baino nor gehiago diman, Rekalderen herrian biek ala biek lehendabiziko txapelketa dute, Rekaldek lehendabiziko partidak ditu, Amiano aurretik beste pare bat 3 partida osagarri ere jokatuak ditu, lauterdiko txapelketan hasi aurretik debutatu zuen horretan, baina Rekaldek bere profesionaletako 5. partidan finala joka dezake. Beraz, ikeragarria, bai batarentzat eta bai bestearentzat saria, eta zer gertatzen den datorren asteko horretan. Gogoratu, Unai Amiano finalerdietara, Eigurenek 15, Amianok 22 Tolosan.